14. mendean oso baseliza txikia da, hiritik kanpo dagoen hori, bide bazterrean dagoena. Elizak espazio gehiago behar zuen neurri batean jendea lurperatzeko, eta orduan ekin zioten zabalgune handitzea lanei. Hirian hiltzen ziren guztiek bilanoak ziren, nobleak ziren. Beraz, Eliza barruan lurperatu behar ziren. Beraz, espazio gehiago behar zutenez, hasten dira handitzen, zabaltzen Eliza. Orduan da, egiten dutenean kanpoko, hiri kanpora ematen duen sarrera nagusia. 17-18 mendean modan edo pentsamenduan ere Elizak altzatzea, handiagoak egiteko zerutik hurbilago egotea, eta horrelako hori, orduan hasten da gorantza. Orduan kanpandorrea, kanpoko zutabeak, kontrafuerteak eta horrelakoak altzatzen dira, eta geroxeago, 19. mendean, kontrafuerte horiek aprobetsatuz, arkupeak eta Elizpeak eta hori. Eta horrek ere, neurri handi batean, herriaren beharrei erantzuten du, lekua biltzeko, babesa bilatzeko, eta hori